ariketa honetan berriz, komutazio zelula daukagu, baina bi polaritateekin. Eta berriz etengan joen sekuentzia hontako eskatzen digute gauza guztiak irudikatzea. Ja, orduen, hasi gaitezen, ja. Bat esaten digute hau 100 voltio direla, igual jarriko dut, hemen argi hau izateko, 100 voltio hemen, ebi 50, normalean hauek simetrikoak dira, VO 60 voltio, eta irudikatzeko gauza guzti hauek sekuentzian entzat. 150 mikrosegundo ese bat itxita, eta beste lau. Bale, nahi gustatzen zait, IL, I bat eta IB. Hemen IL egin behar dut nik, uste dute, hobeto. I bat, hau izango zen, I bat eta IB, ez, IL egin behar dut, eta gero irudikatuko ditut beste biak, bale? Beraz, hemen IL egiteko perotxatu behar dut. Ja, ese bat itxiten denean, ikusi izango bobinan daukagun tensioa, hemen 100 voltio, hemen 60, bederaz, bobinaren tensioa, 100 ken 60, 40 voltio. Beraz, hau gora joan behar da. Gora joan behar da, onutzaino, ez dakigun oraino, igoko den, eta gero itxiko da, orduen egin ezagun betikoa, igotzen den intensitate tarte hau, bat, zati denbora hau, 150 mikrosegundo, izan behar da, bobinan gertatzen ari dena, hemen txejarriko dut. Ia, intensitate tarte hau, zati hau, dala malda hau, edo 0,15 milisegundo, da tarte, da malda hau, berdin bobinan gertatzen dena. Bobinaren tensioa, 100 ken 60, 100 ken 60, 40 voltio izan behar direla, zati bobinaren balioa ematen digutela, bai, 2 milientrio. 2 milientrio. 2 bider amar ber minus iru. Eta hemendik atera dezakegu zenbat igotzen den. Da nik kalkulatuta daukak, eta niri hau ateratzen zait, intensitate hau igotzen dela 6 amper arte. 6 amper arte. Beraz, hau izan behar da 6 amper. Bale, gero, ese bat irikitzen zaigu, hau izten zaigu, tensioa baldatu behar zaigu, ze tensio izan behar dugu bobinan, ia, hemen izan behar dugu minus 50. Eta hemen 60, beraz, tensio diferentzia minus 50. Ken, 60 minus 110 voltioko tensio diferentzia izan behar dugu hemen, negatiboa, beraz, jeitsi egin behar da, eta horren altua denez, posible da, nahiz eta denbora hau txikiago izan, eta nik kalkulak egin ditut, eta hau jeistea gehiago. Malda handia hau izatea, tensio diferentzia hori altuago delako. Beraz, ikusi ezagun zer gertatzen den, iruki honetan, kalkulatu dezagun orain, intensitate diferentzia hau, grafikoki, zati denbora hori izan behar da malda hau, negatiboa, baina nik dena positiboa jarriko dut, hemen 1 mikrosegundo daukagu, 0,1 milisegundo, berdin bobinan gertatzen ari da. Ze tensio daukagu bobinan? Hemen minus 50, eta hemen 60, beraz, 110 jarri behar dut zuzenean, bale? Ez du jarri behar minus, bueno, bai, jarri zaket minus 50, ken 60, 110, nik hau dena positiboa ingo dute, zati 2 milientrio, amar ber minus iru, eta niri hau atera zait, zuek ere bakzpare konfirmatzazue, niri hau atera zait, 11 amper. 11 amper jisten da, 6 ontatik onutzaino. Beraz hau gilegatzen da, minus 5 amperretara. 11 jisten bada, onutzaino jeitxiko zen, denbora honetan, 100 mikrosegundo gehiagotan. Beraz, hau izango zen, IL. Bale, zer gehiago eskatzen ari dute hemen. VA, ez ba, VA, tensia, VA. Esan dugu, bueno, ez, barkatu, VA da, tensio daukaguna hemen. Hau, itxita dagoenean, dala hau izan behar da, 100 voltio, hau 0, beraz, hemen 100 voltio izan behar ditu. VA izan behar da, 100 voltio, onutzaino, hau 100, eta gero, hau iregitzen da, eta hau izten denean, hemen minus 50. Beraz, gero, minus 50, hemen dik, onutzaino, minus 50 izango dituzke. Minus 50. VAren forma, hau xe, 100etik minus 50. Eta gero igotzen bada, pues, horrela xe jarraituko zuen, baina, bueno, ez digute esaten. VL kalkulatu ditugu, VL izan behar da, ese bat itxita dagoenean, 100 ken 60, 40 voltio, 100 ken 60, 40 voltio, eta gero minus 110, beraz, 40 jartzen badegu hemen, VL-ren txat, ontzaino, hau 40 baldin bada, gero jaitsi berzegu minus 110, minus 110 voltiotara. Hau izan behar da, VL onutzaino. Eta berriz dugu zan 40, ese bat izten bada, eta horrela jarretuko zen. Hau izan dira, VA, VL. Horren, I bat eta IB, hemen igual, hau, igoko dut horrelatxe, eta grafikak berriz egingo ditut, argi hau ikusteko. Ia.
zuzen bat horrelaxe, gezi bat, beste bat horrelaxe, listo. Eta hemen, I bat irudikatu behar dut, lehen da bizi. Itxoin, I bat, bi iturrien intensitateak. Ja, I bat urdina. I bat da hemendik daukagun intensitatea. E bat iturritik pasatzen den intensitatea. Eta hemen izan behar dugu intensitatea S bat itxita dagoenean. S bat dago itxita hemen. A ber, S bat dago itxita hemen. Hemen S bat dago itxita hemen. Beraz, intensitate hau IL da berdin I bat tarte honetan. Beraz, I bat izan behar da 0-tik 6-ra, 0-tik 6-ra, honetzaino, hau izan behar da I bat. Eta listo, eta gero 0. Hau izan behar dugu, daukagun intensitatea, hau da I bat, urdina. Vale, eta honen, IB beste kolore batekin adibidez, jarri zagun gorritxo hau, eta honen, IB, dala, iturrio, ez, hemen, iturrio honetan daukaguna. Honena da, hau dena. Eta hemen zer daukagu, hau irekita dagoenean, dala hau 0. Osa, hemen irekita, ez bat itxita dagoenean hau irekita dago, eta hau 0. Berriz, hau izten denean, intensitate hau, hemen, IL, izan behar da, berdin IB. Hemen, IL berdin I bat, IL berdin I. Beraz, hau izan behar dugu, intensitate hau, 6-tik -5. Hau izan behar dugu, emanguna dela -5, eta hemen izan behar dugu. Intensitate xelebre hau, hemen izan behar dugu. Zer pasatuko zen, gero egoko zen, ez dakit zer pasatuko zen, baina bintzat, tarte honetan, hau izango genuke. 0, eta gero bapatean 6, geisteko -5 denbora hauetan. Hau izango ziren grafika guztiek, eriketan eta.